Eta guain pixko bat pasatu zia lantaldetara eta nolakuk izaten jire taldeko giro orokorrak, ez? Aipatu itxuzu batzuk non laguntasun handia bazen, gero erlazio hotzago eta profesionalago bat, zuk orokorrin nola bizi izan duzu eta nola ikusituzu taldik? Nik ikusten dutena zenbat eta maila handigua erlazio hotzaguk. Erlazio profesionalaguk eta erlazio pues hori, errespeto gehiago, mina bakotxa bere zerara, eta segun herrialdea ere aldeatzen duk. Hemen dugun kultura, hemen ekipok juk, gabendioz, jaia, ire familia bezala. Nahin juk, egun guzia batera, afaltzera, eta gize. Polonian egona 5 urte, eta bai intxin irulau polako hangu beti taldekuk eta hori, arron ongi ertzen dit haiekin, arron ongi lagunak, ez dit afari batin haiekin, 5 urtetan. Adibidez. Hori nik uste ipatu zen nula ez, eta guretzat ez gainera niri arrotza egiten zait, nik pensatzen dut, baita kanpotik ez, gero eta erlazio gehiago, igual hobia ez, pixko bat elkarren arteko dinamikak izautzeko bez, aitzerako ordun, taldetan nik ikustutena beti izaten txuk grupitu bezala, han adibidez bainitxin polakok, gero Espainiarrak beti izan getxu girula eta hori ungaro bat bali maiun, eta ero balkaniko bertzaldetik, serbio kroaketak eta bar bertzaldetik. Denak ongi hartzen digu, baina makotxa bairera. Hala zaten dugu, intxuk irulau eta talde gehienetan hala zaten dugu. Hor Poloniaino sartu, ire izera, dutxa eta martxa, agur, eta biarrate. Eta gero nola izaten da pixko bat ez, talde bat zate, bertzik iten duen bai gauzak ongiten batzu do gaizki, zuzenin afektzen dizu, ez? Eta hori nola eramiten da, ez? Bueno, hor, segun personalidadia, claro, hor batzuk jerarkiak taldetan, badu jendia pixu gehiokin, karakterrak ere bai, badu jendia timidegoa, bertze batzuk zeragoa, batzuk txuloputa batzuk, bertze batzuk persona honak, batzuk denetik, batzuk dena kulpa ondo guri botatzen ziokena, bertze batzuk barkatu erraten dutena, eske hor duk, azkenin duk, persona zera bat, presioa unitzekin. Hor, karo, gauzak ongi daudenin, fotito, Instagram, I love you, eta nik uste juztenin futboleko taldi. Hola, eta gizerraten du, jo. Jakinen magenu hor barrenin adena. Ze pasatzen den, ez? Azuk, bueno, segi behar. Eri, gauzak gaizki heldu diren, do zera, horre gatetzen jok. Jaleo normalin uste duguna, minio jaleo gehiago izaten dira taldetan. Eta zuk nola bizi izan duzu, eta gehien bat zure izaeratik, eta zure perspektibatik, nola bizi izan duzu hori, eta zein izan entzen zuretzat pixkot egoera idealena, lantalde hortan. Pues, karo, hor, hobena duk, errespetu marra batzuk inoiz ez pasatzea. Normalin pasatzen jok, haunistan. Nik karakter hona izan dit hortan, lasaien aukelako, eta etzeakelako ninak antikonflikto, eta beti saietzen lasaitzen, solasten, adinan aintzina gehiago, gaztetan nervio gehiago ni, eta zan egin ere zerak. Beti ere nahiko kontroltu, mina bizpairu zan jim, gero arron gaizki pasatu nien, orduan erraten nien, hau, gaizki, hemen di gaizki. Beduk, solastu, eta lasaia, normalin persona lasaiak txukenak, eta hori ni bezala, pues, arraxagoa duk. Mina, klaro, nik izautu txit jendia, hori bai, niz nauk isiltzen. Nik zerbait ikusten badit, nik beti solasten dit. Mina, tono lasaian, eta hori, nik beti solasten dit. Komunikazioa. Batzutan sartzen aliau problemata. Mino, gero jendik eskertzen dik, Nik nahiago dit solastu eta ez egon, jendia normalin, bestuariotan eta jaleo denin, isiltzen da, jendia. Nik ikustu dutena behinpin, jendik konfliktoa beti ebitatzen dik. Espazek iritokatzen zuzenin, horren bai igual saltatzen duk, bertze duziki, normalin ez duk sartzen. Eta guain eipatu zula ez, hor gauzak pasatzen kirela, zeia izan da, zuk kusi duzun gauza basatina do ukerna, ez? Talde batin, olako konflikto batin. Pues joka, jendia joka, bai. Nik ustit bi metrokok hola hartuak, bi hiru aldiz, bai, hola, eta hori okerta jendia sepatu, zin sepatu, eta karo, horko jendiak ni nola sepatzen txiti, eta 5 kiloko bi. Hartu behar ditu ostioan. Eta hartin gelditu hartzu. Eta jendia sepatu entrenatzen, eta hori hauniztan. Eta gero, bestuarion ere, hauniz, kritika hauniz, karo, nik izkuntza hauniz enteintzen txik, ni balkaniko eta batzutan hartzen aldit, orduan haitzen txuk, beti.
kritikatzen. Ja, claro, hori da ere hizkuntza baino gehiago badugunak. Claro, hori Entatzen hori pasatzen dut leko guzita, baina konflikto honiz, konflikto honiz, eta bestuarien denak isilik, eta bi hola oiuka bertziri, baina honiz da. Hor, talde bezala nola gestionatzen da, ez? Dago autoridade nagusia izanen dela entrenatzailea, ez? Eta zeiten du, eta honiztan entrenatzaileik ere txikinak zaten. Hor, multa ekonomika. Multa. Gehientan hola funtzionatzen, hola isitzen juk denak. Nik uste ere entrenatzailea lasai honen dela horla. Hor multa, claro, nik uste dit entrenatzailein kontra ere bai, hola joanak. Ja. Eta, hor multak, eta hor badaude arau batzuk, urtero firmatzen joka arau batzuk de... Kontratun, baldintzen. Euske hor presioa uniz dukenin, hor... Animalia nola baita atetzen duk, ide itazko zera, bai. Ja. Eta gero baita, solastu dugu pixkot lankidin hartin, taldekidin hartin, eta hola, eta zer moduz sentitu zara zu zaleekin, ez? Ongi, nik ez ziot kaso ondirik iten, sare sozialeri, eta ez dit jauskusten, orduan, ez nauk hartzen... Ongi, nik usten jitenak, eta beti tortzen jokena eta salutzen txit, eta Polonian arroma jato senditxunak, zegeden ere bai, eta Frantzin ere bai, beti izan dit relazio, ez du futbolin bezala, futbolin juk 50.000ko estadiok, telebistan, eta hor psikologikoak egon barri prestatu. Eta zu olako zerbait bizi izan duzu? No, ez. Igual, egia da, ospakizun hortan, beste agiron zaudela ez, eta nola bai? Positiboki. Baina kritikak eta hori, seguro kritikatu nautela, baina nik ez baiti ikusten. Polako bat ari balimo Facebookin idazten, polako ez bai, niz no guartzen. Ez zaizula jetzen. Seguro pasatu direla. Gauza, baina niz no guartzen, orduan ez duk. Claro, hor ez duk futbola eta gauzai bertzen maila batin daude, guk ez digo, guz gaitu famosu, errateko modu. Gaituk... Izaunak. Tenok iruñera eta igual norbaitek hori du mindea, zegin horrek izautzen. Iruña batin, hemen gozanta. Orduan, bloken egia duk, bai, igual kaletik joan, eta gaizkia haitu bali maia, ez da lokesa, nospatxere neritzetek erran, minio nerekin helduden baterita erran aziotek, nospatxea zerbait, ostenta estazakiak juk, baina, ni beti erran aziotek, norbait hortzen bazek erraten ni kontestentio. Bai. Nolko problemi gabe. Eta pasatu ezerek, neri ez zuzen emino, nerekin zaudenak, zera, igual afaltzen hor barna, eta zerbait jarran komentarien bat, gaina haiek ez jakin polakoz, eta ni joan terren, hostia, izerraten. Pasatu ezerek, baina, Eta zuk nola kusten duzu hori ikuspuntu ez zuri pertsonalki pasa zaizun, ja gehiago gaur egun orokorrin. Sare sozialak, baden presioa unitz, jendik ere, uniztan interneten idazten dula ez zaurre eranentzuna bezala. Zuk ze iritzi batzu horren ingu? Hemen batzuk, realitatea unitz. Bat baduk bizitzen duguna, sare sozialeko duk bertze realitate bat. Orduan, klaro, hori sobera seri hartzen baduk, eta sobera personalki, bihurtzen duk ire realitatea. Egia duk, ikpentsatzen dukena. Egia zaten alduk bat edo bertzia. Sobera sartzen maia ez mundu batin, hori izanen duk iregia. Eta karo, hor mundu krudela duk, hor dena anonimoa, eta hor ez duk konsekuentziarik, eta hor ez duk dena imanbarrik, eta hor ez duk hainbertze gauza, klaro, hor sufritzen alduk. Niok hortaz kanpo, orduan, ez dit hori, ni sare sozialak gustatzen zizkirek, ze ni bati laguna uniz, Hungriak utetak ize, eta kontaktu horregatik. Bai, horren bidez. Ni baiti Instagram eta Facebook, eta horregatik, Instagram kendu nahi dit, baina horregatik dit, jendekin kontaktu, niri politak iruditzen zizkirek, sare sozialak, minon teintzen dit, sobera zertzen behiz mundu hortan, igual bertzetik apartatzen nahi ez, orduan ez duk. Oreka hori mantentzia zaila dela. Dena bezala, eta ez duk arraxa zane, klaro.